Munduko hondartzak. Handiak, txikiak, jendez beterik, utxik, berdin dio ura ze koloretakoa den, ze herrialdetan edo ze ingurutan dauden, hondartzak turismo leku erakargarriak dira. Denok joan ohi gara hondartzara atxeden hartzera, bizitzako zurrunbilotik ihesi. Haatik, hondartzarik onena aukeratzerakoan, zenbat buru hainbat aburu izaten da, zeuek aukeratu. Hondartza zale irrikatsuak zaretenok, gure eskutik itsaso eta hondartzak ezagutzeko modua izango duzue mundu zabalean. Paradisu tropikalekin amets egiten dutenentzat, Seixeleak eta Maldibak dira aukerakoak. Kokondoz eta oian ostotxu zinguratutako hondartza garbiak, area zuria, turkesa koloreko ura. Turismoak ez du txoko hauen berezko liluragarritasuna hondatu, oraindik ez behintzat. Hondartza apartotan olatuen marruma baino ez duzue entzungo. Beste zenbaitzuek ordea gurako izaten dituzte turistaz beteriko lekuak, urkirolak, giro bizia, jolasak. Ez bairik abe hondartza zalerik gehienek Karibe itsasoa aukeratzen dute. Edo zein urtaro da egoki itsasbazterrok ezagutzeko. Kuba, Cancún, Dominikar Errepublika eta Jamaika besteak beste. Dominikar Errepublikako herrialde koloretsu alaiak eguraldi tropikala du urte osoan. Kokondo zapaindutako hondartzotan area leun-leuna da. Gainera, Karibealdeko bizimodu patxadatsuak oporaldia lasai-lasai emateko beta eskaintzen digu. Mexikok ere Karibealdean dauka bere turismo gunerik garrantzitsuena, Cancún. Maien hizkuntzan Cancúnek urrezko potoa esan nahi du. Oso izen egokia berau. Hemen eguzkiak urteko 243 egunetan argitzen baititu zerua, hondartzetako area zuria eta turkesa koloreko itsasoa. Karibe itsasoak Jamaika uhartea ere lastantzen du, reggae musikaren sorlekua. Dragon Bay Kalapolita, izen bereko hotelaren jagolea, bertoko txokorik txundigarrienetakoa dugu. Hona etorri nahi duten guztientzat irekita dago. Hondartza honetako tabernan Tom Cruisek edari nahaste bikainak prestatzen zituen koktel filmean. Handik 11 kilometro ekialdera Blue Lagoon dago, laku urdina. Bertokoen esanetan, ondogabea omen da. Ezaunda hori argitzeko asmoz, Jack Cousteau ozeanografo ospetsuak murgilaldia eratu eta urmaela 61 metro sakon baino estela erakutsi zuen. Urotan igerian, Brooke Shields eta Christopher Atkins ikusi genituen laku urdina filmean.
Negril uartearen mendebaldean dago, Montego Beitik orduter dira. 11 kilometrotan zehar dendena da area zuri, itsaso garden, palmondo eta urre koloreko arrats. Agintariek hala erabakita, hoteletako bat ere ez da palmondoak baino garaiagoa, eta horri esker, uarteko leku guztietatik ikusi dezakegu eguzkiaren ostentze ederra. Joan den mendean, 60ko hamarraldian, Negrilen oldeka bildu ziren hippiek, sendo finkatu zuten euren pentsaera, burua usterik ez. Jamaikako hondartzetan non nahi aurkituko dituzue ur kirolak. Belaontziak, uretako motorrak, txalupa motordunak eta ausarten entzat paraseilina. Jauzgailua jarri eta txalupa batera lotuta doaz. Kostaldea airetik ikusteko. Gainera sarritan artizautza azokak ere antolatzen dira Jamaikan. Eta herriko musikariak handik ibiltzen dira giroa alaitzen. Atlantiko iparraldean eguraldi gorabeheratsua izaten bada ere, hondartzek badute zer eskaini ugari. Irlandakoetan adibidez, ibilaldi lasaiak egiteko ibiltaroa dago, bai oinez, bai zaldi gainean. Irlandari berdearen erresuma esaten diote, izan ere horixe baita hemengo mendi eta ibarren kolorea. Alabaina, irlandarrak asko zarroago daude euren herriko itsasaldearekin. Eguraldiak eta zirimiri etengabeak ordea, hondartzan beste era batera gozatzeko aukera dakarkigute. Irlanda golf zelaiz josita dago, hondartza inguruetan batipat. Bestalde, irlandarrek oso gogoko dute zaldi gainean ibiltzea, eta hondartzak horretarako leku bikainak dira. Zaldiarekin zein zaldirik gabe, Irlandan eguzkitan etzanda egotea gutxienekoa da. Normandian bat egiten dira itsasoa eta lehorra, basoa kostalde osoan edatzen data. Normandiak bihotzean du itsasoa. Fekam, Normandiako itsaslabarrik handienen ondoan dago. Beinola, Ternua frantseseko hiriburutzat jotzen zuten, eta orain bainuetxez beteriko turismo gunea da. Normandiako hondartzarik politena, Dobilekoa da. Kilometro bitik gora du eta milaka turista etortzen dira ona, eguzkitan etzanda egotera, ostera luzeak egitera, edo eta usartenak belaontzian ibiltzera. Hondartza inguruan eraikin ederrak daude, kasinoak, jauregiak eta etxe dotoreak. Coco Chanelek bertan ezarri zuen bere lehenengo jantzi denda 1913an. Euskal Herriko hondartzen artetik, Miarritzekoak ditugu aipagarrienetakoak. 1983. urteazkero, nazioarteko surf txapelketako ekitaldi batzuk hemen egiten direla eta, Miarritzeri Europako Kalifornia esaten diote. Miarritzeren ospeak munduko txoko eta bazter guztietatik erakartzen ditu olatu goze diren surflariak. Ozeano Atlantikoa oraindik harrigarriagoa da Afrika aldean.
Cabo Verde uhartedian saleko Santa Maria ondartza urkirol saleentzat leku egin egina da. Bestalde, gainerako uharte guztietatik idorrena denez, salek beste kirol mota asko ere baditu aukeran. Afrikatik ipar mendebalera, Kanarietan, Lanzarote dugu gailenena. Ozeano Atlantikoak hainbat kala eta areatzaz jantzi du. Seguruenik, Kanarietako ondartzarik leunena, Lanzarotek dauka. Famara du izena, eta bertan, gogor jotzen duen aizeari esker, etxegintzaren neurrigabekerietatik libratu da. Famaran, turismoak ez du oihartzunik lortu. Ondartza luze zabalau, sumendi bitxi batzuek babesten dute. Haien magalean, etxeren bat edo beste baino ez da ageri. Baina naturak Lanzaroteri eman dion oparirik ederrena, papagaio ondartzak dira, ia-ia lauak dira, oso ur gardena daukate eta laba hitzez apainduta daude. Kala askotan biluzik bainatu daiteke, horrela eguzkiaren eta itsasoaren lastanaz hobeto gozatzeko. Askoren ametxetako paradisua den horren bila bazabiltza, etorri Indiako ozeanora, Seixeleetara Afrika aldean, edo Maldibetara Asia aldean. I'll remember you long after the endless summer is gone. Hauxe ustekabea, Indiako ozeanoaren erdi-erdian granitozko uharteak, Seixeleak dira, 115 guztira, eta edengo baratzea esaten diete. Horietan handiena, Maeda, 75 ondartza dauzka, zein baino zein ederragoak, area zuri leunez eta palmondo zoragarri zinguratuak. Ladik uharteko Ansurs d'Argent ondartza munduko politena omen da. Hemen hainbat film entzutetsu egin dituzte, ala nola, Emmanuel, Itxas Lapurrak eta Robinson Crusoe. Baina Ladikekoaz gain, Seixeleetan beste ondartza liluragarri asko ere badira, guzti-guztiak distiratsuak, garbi eta lasaiak. Munduko ondartzarik bitxienetako batzuk uarte di honetan ei daude. Hogeita batgarren mendearen astapenetan, Maldibak goren mailako turismo gune bilakatu dira, eta hor ditugu koralezko ondartzak, area zuri-zuria eta hotel dotoreak horren erakusgarri. Uharteok beti izan dira bihotzeko abia marinelentzat, eta hori ez da harritzekoa, bertokoen leloak argi diota. Badaude milaka era ezerrez egiteko, eta guk, gutxienik ere, horietako 100 ikasten lagunduko dizugu. Munduko leku gutxitan doa denbora Maldibetan bezain astiro. Hemen eguneko ordurik gehienak izadian murgildu eta gozatzeko dira, eta jakina denez, ondartzan itsasoa da izadiaren bihotza.
Maldibetako hondartzetan surfak arrakasta handia du. Gero eta surflari gehiago etortzen da, eta aspaldiko partez Maldibar askotxo zaletu da kirol horretara. Eibiza Mediterraneoko lekurik erakargarrienetakoa dugu. Uarte honek mokofinik handien entzatere gurari guztiak baitauzka. Benirraseko kala, Eibizako txukununetakoa den horretan, arearen leuna eta uren gardena liluragarri zaizkie txangozaleetan aturzaleei. Zaratatxuek ordea, irikutsuko hondartzak nahiago izaten dituzte. Esaterako, Santa Eulaliakoa. Bitxikeria moduan esan dezagun, ibiltoki zinguratutako hondartza zabalau artifiziala dela. Eibizan, gainera, pinudiz eta aremuino zinguratutako hondartza bakartiakoak ere badira, tabernatxo batzuekin, adibidez, La Salinasekoa. Han, erreserba naturalaren barruan, badago homosexualen elkargune bat ere. Tunisiako hondartzek liluragarritasun berezia daukate. Yerba, Mediterraneo aldeko txoko guztietarik politenetakoa da. Hemen, area leuna duzue, olatu txikiak eta ura ez dago hotzegi. Hortaz, ia edozein urtaro da hondartzetara etortzeko egoki. Gainera ez dira jendetsuegiak. Nork egingo hotelioke muzin area zuri distiratxu honi eta eguzki epelari. Yerban eguzkitan etzanda egotea benetan goxoa da. Kostalde honetan itsasoa bare egoten denez, belaontzi zibiltzeko aukera bikaina izango duzue. Greziako uarte handien artean, Rodas laugarren dago. Hiriburutik 50 kilometrora, zeru koloreko itsasoak emeki lastantzen du Lindos herriska txukunaren oina eta erdiaroko gotorlekuko harresiek ikusgarritasuna ematen diote. Eta gure ibilaldiaren amaieran, ona hemen bidaiari guztien ametsa. Ozeano bareko hondartza miresgarriak, Australiakoak eta Polinesiakoak. Zatozte bat agozatu. Ozeano barean gaude, bora-bora uarteko hondartza zoragarrietan. Polinesiako perla esaten dioten uarte honen irudiak, ospetsu egindu ozeano bareko hegoaldea hainbeste argazki eta txarteletan. Bora-bora izatez, sumendia da, eta munduko aintzirarik ederrenetako batez inguratuta dago. Aintzirako urak hainbat kolore agertzen ditu, berdetik urdinera bitartean diren guztiak. Polinesiak denean erakusten digu lasaitasuna, bai zuaitz horri zabalen kulunkan, bai arrainen egalen amaikatxo koloretako zirkinetan. Polinesiako uarteak oso desberdinak dira kultura, eguraldi eta biztanleriari dagokionez. Hala ere, itxura berdintsua dute, hondartza zuriak, kokondoak, sumendiak eta turkesa koloreko aintzirak korales jantziak. Hondartzon artetik matirakoa gailentzen da, ederrenetan ederrena, tropiko aldera atxeden bila doazen guztientzat egin-egina. Hemen naturaz gozatu eta aldi berean, ostrak eta frantziako ardorik onenak dastatzeko beta ere badago. Ondo area txulauan koral multzorik ez dagoenez, oso luze sartu liteke itsaso barrura. Hondartzaren ezkerraldeko eta eskuinaldeko koral egiturak esnorkelerako urpekaritzan jarduteko leku bikainak dira. Orain kontinente uartera bidean goaz, Australiara. Sydney hiriak edonoren nahiak betetzeko lain hondartza dauzka. Hegoaldekoetan ura bareago egoten da, itsaso zabaletik babestuta daudeta. Iparraldekoetan ordea, igerilekuak eraiki behar izaten dituzte murgilaldiak errazteko.
Sydneyko Bondi ondartzak segurtasunaren mesedetan alderdi biditu, bata surflarientzat eta bestea igerilarientzat. Dena den surflariak dira bertan nagusi, izan ere surfa Australiako kirolik arrakastatxuenetakoa data. Mexiko mendebaldean ozeano barera begira, Acapulcoko badia arro dago munduko atxeden lekurik garrantzitsuena izateaz. Ondartza hauetan, temperatura 28 gradutik 34 bitartekoa izaten da egunez, eta apur bat freskotxoagoa gauez. Hortaz, eguraldi onak erakarrita, urtero-urtero milioika bizitari etortzen dira Acapulcora ekintza egarri. Hemen, goizean ondartza batean egon zaitezke eguzkitan, eta arratsean beste batean eguzkiaren ibilbidearen eta itsasoaren goraberen arabera. Iparralderago, Estatu Batuetan, Beniz Beachera heldu gara. Kaliforniako ondartzarik ezagunena den honek, jaigiroari sendo eusten dio. Ocean Front Walk ibiltokian, non nahi ikusiko dituzue eskujokalariak, kaleko musikariak, zirku taldeak eta abar, Beniz Beachen berezko izaera bitxiaren erakusgarri. Larrua zala beltzarandu, hamakan etzanda gerizpetan lokartu, zaldi gainean ibili, ur gardenetan murgildu, edozein aitzakia onda itsasertzean egun batzuk igarotzeko, eta ezagun denez, koloreetan bezala ondartzetan ere nork bere gogokoa aukeratzen du.